You know it's special. Eman zu horri, oren relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore da sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Oh yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezet, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special. Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denon begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezet. Zer da hori? Bi gazterako sari banaketa. Ez que dau Ibarreko... ¿Qué es eso? Alba guten bazigera maretakoa jateko. You know it's special. Aquí no te veo. Horri, oren relax, te suena especial and you like it. Una caricia, quiero lamer de tu miel. Tu izango pakerik zuzen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special. Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denon begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen bazaude, hemen bazaude. Kaixo, kaina naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut... Amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolatea. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, bai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen izan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzat ere badira lana, así que horregatik, ordu pila. Goiz esnatu edo berandur arte esna egon? Berandur arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi, eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen zauden bitarten. Oh yeah. Ese veneno que deseas, barruan daukanik. No soy tu caza ni tu presa. Zu handikan egin dut libre naiz jadanik. Zu eman zu, nireak eta nirezeko abesten dut. Zu eman zu, ta bitartean begira nola zauden zu. Jarraitzen zenuen oso erraz lertu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klase korolak, akzioa! Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen zauden bitarten.
You know it's special. Eman zu horri, orain relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore eta sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Ah, yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezetz, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Ah, yeah. You know it's special. Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Zutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denon begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude, hemen bazaude. Kaixo, Kainak naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut... Amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolate. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, bai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen esan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz bai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzak ere badira lana, así que horregatik, ordu pila. Goiz esnatu edo berandura arte esna egon? Berandura arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi, eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean. Oh yeah. Ese veneno que deseas, barruan daukanik. No soy tu caza ni tu presa. Zu handikan egin dut libre naiz jadanik. Zu eman zu, nireak eta niretzeko abesten dut. Zu eman zu, ta bitartean begira nola zauden zu. Jarraitzen zenuen aniko oso erraz lortu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klaseko rolak, akzioa! Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean. Hey! You know it's special. Eman zu horri, orain relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore eta sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Ah, yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezetz, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Ah, yeah. You know it's special. Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Zutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denon begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Kaixo, Kainak naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez.
nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolatea. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Ba, bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, ba, bebai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen izan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bebai. Animal? Hey! You know it's special! Eman zu horri, oren relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore eta sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Oh yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezet, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special! Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denok begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen bazaude, hemen bazaude. Kaixo, kainak naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolatea. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Ba, bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, ba, bebai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen izan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bebai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Ba, bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzak ere badira lana, así que horregatik, ba, ordu pila. Goiz esnatu edo berandur arte esna egon? Berandur arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi? Oren relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore eta sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Oh yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezet, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special! Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denok begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezet. Eman zu horri, hemen bazaude, hemen bazaude. Kaixo, kainak naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolatea. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin.
Netflix edo festa? Ba, bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, ba, bebai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen esan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bebai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Ba, bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzak ere badira lana, así que horregatik, ba, ordu pila. Goiz esnatu edo berandur arte esna egon? Berandur arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi, eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zaude mitartean, oh yeah. Ese veneno que deseas, barruan daukanik. No soy tu caza ni tu presa, zu handik alegin du libre naiz jadanik. Zu eman zu, nireak eta niretzeko abesten dut. Zu eman zu, ta bizartean begira nola zeuden zu. Jarraitzen zenuena nik oso erraz lertu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klaseko rolak, akzioa! Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zaude bitartean. Hola, tu berria surfeatzen. Dámelo. So special, baby. Hey! You know it's special! Eman zu horri, oren relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore da sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Oh yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezetz, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special! Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denok begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Kaixo, kainaka naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Ondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan, ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina, bueno, esango dut... Amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolate. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Ba, bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, ba, bebai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen esan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bebai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Ba, bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzak ere badira lana, así que horregatik, ba, ordu pila. Goiz esnatu edo berandur arte esna egon? Berandur arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi,
eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean, oh yeah. Ese veneno que deseas, barruan daukanik. No soy tu caza ni tu presa, zu handikan egin dut libre naiz jadanik. Zu eman zu, nireak eta nirezeko abesten dut. Zu eman zu, ta bitartean begira nola zauden zu. Jarraitzen zenuen nik oso erraz lortu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klase korolak, akzioa! Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean. Olatu berria surfeatzen. Dámelo. So special, babe. Hey! You know it's special! Eman zu horri, orain relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore eta sun shining. Little breezy, te suena especial and you like it. Ah, yeah. Una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezetz, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Ah, yeah. You know it's special! Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denok begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta saunka. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Kaixo, Kainek naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolate. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Ba, bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, ba, bai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen esan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz, bai. Animalia gustokoena? Bueno, bakainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Ba, bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzat ere badira lana, así que horregatik, ba, ordu pila. Goiz esnatu edo berandura arte esna egon? Berandura arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi, eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean, oh yeah. Ese veneno que deseas, barruan daukanik. No soy tu caza ni tu presa, zu handikan egin dut libre naiz jadanik. Zu eman zu, nireak eta nirezeko abesten dut. Zu eman zu, ta bitartean begira nola zauden zu. Jarraitzen zenuen nik oso erraz lortu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klase korolak, akzioa!
Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean. You know it's special. Eman zu horri, oren relax, take it easy. Surfeatu zazu badatore da sun shining. Little breezy, te suena especial año lucky. Oh yeah, una caricia a mi piel. Quiero lamer de tu miel. Esan ezetz, ez dut izango pakerik zu hemen zauden bitarten. Oh yeah. You know it's special. Barkatoz bazaitut oroitzen. Txamapizut horrek ez dituzten. Izutzen nau, itotzen nau. Dantza basatiak gau ta gau. Denon begiradak nireak dira orain. Denok nahi duzu zerbait. Eta beberezia daukat. Eman zu horri zikinta zaunka. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Kaixo, Kainak naiz eta minutu terdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Hondartza edo mendia? Hondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta mailera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen zait jatea. Baina bueno, esango dut amaren kroketak. Gozoa edo gazia? Gozoa. Txokolate. Pizza piñakin edo piña gabe? Peinarekin. Netflix edo festa? Bion artekorekan ikuste dut. Osea, niri parranda pilo bat gustatzen zait, baina lasai egotea hor Netflix ikusten, bai. Jatea edo lo egitea? Jo, lehen esan dut, jatea pilo bat gustatzen zait. Baina eske lo egitea, eske marmota bat naiz bai. Animalia gustokoena? Bueno, Kainaka izan da, pantera. Gorrotu duzun janari bat? Bainak ez zaizkit batera gustatzen. Kolore gustokoena? La rosa. Ez da nabaritzen? Zenbat denbora pasatzen duzu sare sozialetan? Pila bat. Baina, bueno, eske azken finean sare sozialak niretzak ere badira lana, así que horregatik, ordu pila. Goiz esnatu edo berandur arte esna egon? Berandur arte esnatuta egon. Zer gabe ezin zara bizi? Ezin naiz bizi, eskuko kremarik gabe. Zein superpoter izango zenuke? Botere bezala, gustatuko litzaidake denbora gelditzea, gauza gehiago egin ahal izateko. Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen zauden bitartean. Oh yeah. Ese veneno que deseas va robando candik. No soy tu caza ni tu presa. Zu handik alegin dut libre naiz jadanik. Zu eman zu nireak eta niretzeko abesten dut. Zu eman zu ta bitartean begira nola zauden zu. Jarraitzen zenuena nik oso erraz lertu dut. Bakarrik egoteak egin hau honen indartsu. Klaseko rolak, akzioa! Eman zu horri, esan ezetz. Eman zu horri, hemen bazaude. Eman zu horri, esan ezetz.
hot out here. No, I don't mind though. Just glad to be free. You know what I'm saying? Took the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. What you wanna do? I just wanna praise you. Yeah, yeah. You broke the chains, now I can lift my hand. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long, feel like all hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should praise you through my circumstance. Took the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, I thought I was gonna lose my mind. But I know you wanna see if I will hold on through these trials. But I need you to lift this load, 'cause I can't take it no more. Took the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Been through the fire and the rain, bound in every kind of way. But God has broken every chain, so let me go right now. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. I just wanna praise you. I just wanna praise you. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hand. And I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Espero que no sé. Txalo, bero bat, Danbu Dance Akademiako lagunei. Zer moduz, festarako gogotxu ez da? Festarako gogotxu entzun nahi zaituztet. Esan diate, egiluzekoak oso animatua zaretela, nabaritu da dila. Festarako gogotxu? Bueno, hori beste gauza bada. Ongi etorri, mila esker hemen zaudeten guztioi, ongi etorri Tabakalerara. Martxoaz geroztik martxan jarri zenuten, okerrezan naiz, alaxe kontatu didate, eta bideotan ere ikusi zaituztet, martxoaz geroztik Foru Aldundiak sustatzen duen I gazte dinamika honen parte izan zarete, eta nire eskubietara dudan gazte sortzaile hauekin egon zarete, sarean egon zarete, txalo ero bat sortzaile hauen zatere. Eta gaurtik aurrera, azken ondatik ere aurrera, sarean konektatuta jarraituko dugu nola ez, baina azken txampa borobiltzeko, dinamika hau behar den moduan bukatzeko, festa bat, sekulako festa, ikusi duzu Danbu Dance Akademiako lagunekin, sekulako festa antolatu dugula zuentzat neurrira egin dugun zerbait da oraintxe ekin berri dugun hause. Eta gaurko ikuskizun bikain hau, hemen zuzenean zaudeten hori esango dizuet, begi bat edukitzeko hemen taula gainean gertatzen denari begira, baina eskubiko edo ezkerrekoa zuk aukeratu begietako bat mobilera begira edukitzea eskatuko dizuet, ze lehiaketa bateren martxan jarriko dugu, gaur zuekin zerbait nahi dugu egin, gaur sari potoloak banatuko ditugu, eta gaur egingo dugun lehiaketan ere sariak zeure ganatuko ditugu, beraz. Hemen gertatzen denari adi, baina eskuetan, erakutsi da zuen mugikorra, izango dituzu eta. Bale, badaude. Bale, listo, lasaiago geratzen naiz. Donostiatik zuzenean, hementxe nire artean egiluze, giroa bero, ez da, txalo? Bueno, honek beste itxura bat hartu du, eta Gipuzkoan Barrena zer moduz hor Gipuzkoan Barrenako ikastolako klasekideak txalo bat beraientzat ere, eta txalo egin dezatela beraiek. Hor daude. Ongi etorri zuei, Tabakalerara.
Bueno, esaten ari ginena talentuarekin hasi du gaur ekitaldia, Bamboo Dance Akademiako lagunekin, Wall of Dance, mundu mailako txapelketarako sailkatuak izan dira beraiek, bada marka beraz, segulako profesionaltasuna erakutsi digute gaur hemen taula gainean, eta gertu-gertutik jarraituko du euren arrastoa ze merezi du benetan. Bueno, zenbat erronka, zenbat kontu izan dituzuen dinamika honen bueltan, ezta? Sortzaileen lanak zuzenean jarraitzeko aukera izan duzue, mandizuegu, bideoak, memeak sortu dituzue, erronka ezberdinetan parte hartzeko aukera ere izan duzue. Bueno, ondo egindako lana, saritu egin behar izaten da, eta gaurkoan saria banatuko dugu, sariak banatzen hasiko gara minutu gutxiren bueltan. Adi jarraitu hau guztia esandakoa zuzenean, baita streaming bidez ematen ari garen bertan sartu, eta igazte Instagram kontuan sartu, eta hortxe topatuko gaituzue. Talentu hitza esan du, talentu hitzarekin horri segika edo abia puntu moduan hartuta, badaukat hemen lagun bat gertu, hortxe fitxatu dut, Ilargi izena du berak, berak txiki-txikitatik daki zer den talentua, begira, pentsa, txiki-txikia zela, jostaiuzko mikrofono batekin jolasten hasi zen, bere abentura artista bezala ez, bere musikaren alorreko abentura horrela hasi zen, bueno, orain eskuan duen mikrofona ez da jostaiuzkoa, hori benetazkoa da. Orain bere kontu dabile kontuak, bere kantuak eta egiten, disko batean, disko berri bat Kilasisa izeneko disko bat kaleratu berri du, ez da Ilargi, bueno, lezotar musikari gazte honekin lehendabiziko pausoak emango ditugu, eta gai sozialak, gai sentimentalak biltzen ditu lan horretan, zenbait kantu ezagutzen dituzu egia da, baina gaurkoan iruditzen bazaizu ukitu Ilargi personalago bat erakutsiko diguzu, zer eta maite dut izeneko kantuaren bitartez. Ilargi, txalo bero bat! Egunero begiratzen du, ea idatzi
zaude ezin mugitu, aurpegi gorria saiestu. Burua guztiz makurtua, itzala topatu babes lekua, zuri zoztua. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da biztia. Heldu da momentua, kaixo esateko duzun gogoa, aurrera emanez pausoa. Nabari da zure dardara, espali begiak beste aldera, utzi ikara. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da biztia. Maite nauzula esan lurrak irenstean, zerua ukitzean, hodeien artean. Lotxez gainezka, non da biztia, lotxez gainezka biztia. Lotxez gainezka, lotxez gainezka, lotxez gainezka. Lotxaz gainezka, ezin zaitut entzun horroka, galdu duzu ausardia, non da biztia. Txalo bero bat, odikentzat, mi esker odik. Jo, pentsa, txikitan bere arrebarentzat bideoklipak sortzen hasi zen abenturak orain nora eraman duen, ez? Orain berarentzat egiten ditu gauzak, hori da bidea, ez? Ba, horretan dihardu odikek eta dance estiloari helduta, zenbait kantu ezagutzeko aukera eman zigun, ze okeraz banaiz digitalki aurkeztu zenituen arnastu edota tximak, bezalako kantuak, edo zen kasutan orain txentzun berri dugun hau, da Lotxaz gainezka. Lotxaz gainezka remixatu esango dugu, eta gaur primizian estrenatu nahi izan du hemen guretzat eta zuentzat, beraz, txalo bero bat odikentzat. Jarra dezagun festarekin, Iratxe Kainakai. Oie, niri pilo bat gustatu zait remix hau, Osea, hartzen Normala. duzu altaboz bat, eta eramaten duzu, eta bueno, zelako festa, montatzen duzun, ez? Hondartzan, mendian, parkean, ez? Zuk badaukazu altaboz horietako bat, esaten bai. duzu hortik eraman, bai. Begira, daukat hemen bat, gainera Aha. guapoa, Begira. Zuk badaukazu publikoa hemen dagoela aprobetxatuz, eta nola eskertzen den pandemiaren azken txapa honetan berriz ere jendea ikustea prekauzio guztiekin eta distantziak mantenduz, baina zuen berotasuna sentitzea garrantzitsua da guretzat. Zuek baduzu horrelako bozgora jurik Bluetooth bidez konektatzen denik, edo altxa ezala eskuan, nor du horrelako Begira, bat? horrelako bat, ez daukazu, Inor, ez dute altxatzen hau nahi dutelako. igual lotza daukazu, venga, no? Hau nahi dutelako, ez dute Altaboz bat bai altxatzen. daukazu, ez? Ez daukazu, bueno, orduan, Banatu ditzakegu. banatu ditzakegu batzuk, ez? Bai. Uste dut, hemen dauzkagula lau altaboz, ez? Hor daude, altxa ditzatela, bat, bi, hiru, kolorez Bat, bi, hiru, berdinetakoa gainera. Toma que toma, hau da gure aukera. Lau, horietako bat agian niretzat zen, ere azar xamar dago. Nik badakizuk, etxean daukazula bat, Zarra. haientzat izan Vale, behar vale. Lau, bueno, lauak zuentzat. Bai, hori da. Lauak zuentzat. Argi geratu da dira. Influencer da Kainakai, beti follower bide ikusten duzu zer egiten duen. Bai, Ba, oso ondo, horretarako zozketa bat martxan jarri dugu, edo lehiaketa bat zuen parte hartzea eskatzen dugu, lehen ekitaldiaren hasieran esan dizuet, Gazte Instagram kontuan, lehen guapo atera dugu argazkitxo bat, ez dakai?
Bai, begira, ezken nina izela super influencer. Eingo dugu orain, zozketa, hemen, zuzenean, begira, ikusten duzue? Hor dago gure kontua jarraitu igazte, Daukat hemen prestatuta borradore bat, eta, toma, ikusi duzue. Bi argazki atera ditugu, normala eta bestea hori atera ditugu argazki hauek, super mole, ateratzen gara. Agian jarri bestea. Bat, bi, eta... Ui ba, begira. Hiru, hori gerorako. Elase. Ai, ama. Ez kontua, honekin lotura zuzena du esaten ari garen honek. Publikazio horretan, publikatuta dago? Orain, begira. Kompartir. Zabaldu, jazta. Ikuste dezakezue. Eta orain zer egin behar dute? Publikando, listo. Ai, baina beste egotzeko esan dizut ezago? Bueno, berdin du, asumituko dugu egin duguna. Kontua da, publikazio, orain txego dugun publikazio horretan, komentario bat zuen iruzkin bat eskatu nahi dizuegu, zuen bi lagun aipatuz. Hori da, bi lagun, bale? Abildua, Peio, Abildua, Eider. Zuen bi lagun aipatu iruzkin horretan, eta saripotolo bat esan barruen, baina hau nik uste saripotolo bat baino handiagoa dela. Agian unboxing egin dezakegu. Venga, egingo dugu unboxing. Ostras, hau zer da, iPhone? iPhone 12. Ostras, 12 da. iPhone 12, a ver? Uste nuen, bueno, 12. Edo 12 izan bartzen. Baina non dago... Nor nahi du iPhone 12 kargagailu bat. Baina non dago mobila? Ez dakit. Hor dauka, bale. Markelek dauka. Markelek dauka. Oraintxe izango dugu Markelekin hitz egiteko. Esku honetan dago orduan. Bale. Bueno, orduan ni banoa eta gero jarraituko dugu oztezketarekin, ez? Beldurtzen hasian egoen ze, jakin badakit ondo asko gainera Gipuzkoa marrena herri aritu zarretela igaztaren dinamikarekin, eta esan dut, iratzek utzi du mobila hortik gaduta. Bueno, Markele dauka, oraintxe joango gara. Ez naiz desastrea, bale? Así que, bueno, banoa. Aurrera, bai, aurrera. Iruditzen bazaizua jarraituko dugu festarekin. Parte hartuz, benetan diotxugu, iPhone 12 hau zuena izan daiteke, zuena izango da. Beraz, lehen erronkako, altabozak barkatu, iPhone 12 gerokoak. Lehen erronkako lanik onena da... Eta berriz ere, milioika oiu. Harima urratu arteko milaka oiu. Zer esaten ari garen jakin gabe, euskaraz abesten ari den publiko bat ahotsa uzten ari da. Amets bat dirudi. Bat-batean, guztiz esnatu naiz. Amets bat zen. Ametsetan ari nintzen. Telebista piztu eta reggaetoi bideoklip bat dago martxan. Irratian, Oztunaren abesti bat. Noiz iritsiko da gure txanda. Eta lan honen irabazlea da, eta hemen gure artean daukagu, Oier Gaztezi! Txalo bero bat berarentzat. Bueno, bozgorailuak zuen artean manatuko ditugu, Oierrek eraman duena kasu honetan da, eta emango dizut, iPhonea, hau zuretzat, bueno, nik jamango dizut. Zer moduz? Zer erakutsi nahi izan diguzu aurkeztu duzun lantxo honekin, dinamika honekin, esai guzu Oier? Ez dugu entzuten bere Oierren mikrofona zabaltzen baduzu, mesedez? Bere, mai? Ez. Gerturatuko naiz, eta nire mikrofonotik zerbait entzungo da. Esan? Hemen daola talentua oso urrutia jungabe, eta hemengo gaztek entzuten baitegu, hauek jarraituko dutela musika sortzen, eta hoi da nahi duna. Jendeak entzun dezan, hemen daola talentua, eta ez reggaetoia, latinoa, eta entzun gabe hemen euskal musika. Bale, oso ondo. Markel Orano, Gipuzkoako aldu nagusia gurekin dago, egunon Markel. Gurekin egon nahi izan du, jaialdiaren amaiera honetan. Ez dakit, mikro pasako diot Markeli, o Markel mikrofonatua dago? Bai, emaiozu, ze bestela luzegia egingo zaio bestela itxaron aldia. Hau zuretzat da. Hau da saria, Ze, jakingo da zen mobil patata ditugun hortik. Bueno, Markel, pixka bat eseri zaitezke mila esker. Oierrek egin duen tiraka, nik zera galdetu nahi zu. Talentua badugu hemen, ez da? Talentua badago. Mikroa emon. Bai, izakit, bai. Ikusi dugu, hemen bertan ikusi dugu, laburrean ere zenbat talentua daukagun, eta nik esango nuke gaina gaur egun, ez? Gazteentzako
Bueno, gertukoa diren kontenido batzuk euskaraz egitea hori danak behar dugula, eta euskal kultura behar dugu eta hizkuntzak ere behar duela. Eta Oierrek esan zuen bezala, Oierrek esan zuen bezala, azkenean gure txanda da. Eta txanda hori baliatu behar dute gazteek hartu behar dute ardura hortan, euren konteniduek eurek sortzeko eta gero sare sozialetan elkarbanatzeko. Hori da niretzako helburu nagusia eta igazte dauken aukera da hori ez, jendeari tresnak ematea, prozesu hori egiteko eta danan artean euskara ere kontenidu hauetan, ez bakarrik eskolan, eskolatik kanpora ere, aisialdian eta divertitzeko moduan, gero ez da presentzi gehiago. Bai, gure bizitzako alor guztietara ekarri, ezta? Zer ditu zaizu, Markel, hitz egitetan gara aprobetxatu, Oierren lana? Bueno, azkenean, irutsi zait emotiboa, lantzen duela emozioa baita ere, ez? Hau diversia da, baina baita ere dauka sakontasuna handia, eta nik uste dut azkenean Euskaldunak izan da, eta gu badakigu Euskaldunak garela Euskara daukagulako, ez? Eta Euskara egon behar daleko guztietan. Mezu hori, ez? Horrek barrana moizu ditut, eta nik uste dut emozioa ere behar dugula. Ez dakarri burua, baizik baita ere emozioa. Oso, atxalo bero bat Markelentzat. Eta, Oier, txeko batekin mikroarekin. Bai. Esan diate, bigarren aukera bat emateko, sekulako lanak hartu dituzu, entzun nahi zaitugu. Konta duz horrein bai, mikrofono irekian, zerekin nahi izan duzun ikusi berri dugun lan honekin? Argi dago jende asko ez duela entzuten euskal musika, gehiago entzute dela latinoa eta latino reggaetoia, oso ezaguna dira. Baina nik erakutsi nahi izan duet, hemen dagoela talentua, euskal musika entzun behar dela, eta euskal musika ez da hola gaizki, jende asko lotxatuten da, edo lotxa ematen dio esatea euskal musika entzuten dula, eta ez da hola, euskal musika talentua da, euskal musika asko da, eta euskal musika kristana da. Eta oso nitza da, txalo bat Oierrentzat, mila esker, eta osasunarekin urratu. Eskerrik asko. Saribuzka. Ez, saribuzka eta... Itxoin hori, ani baita auket gauza bat esateko, ze hemen baita auket beste sari bat jasizatela sariketa banatzen, eta hona idiot eman ekaitzei. Honet dirudi tombola baina, Kalo, hori da, esan da. Esplikatuko dugu, begira. Biekatko batzuk kable gabe, hola, jartzaizkizu nastuko kablek, así que zuretzat. Zorionak. Zorionak! Bakarren batek esango du, zergatik jaso duk ekaitzek saria, kontua da €1 sarean konektatuta egon den pertsona horietako bat izan dela bera, elnabiziko arronkan, berak erakutsi duen implikazioa izan da, oso handia, txoko guztietan, edozen tokira begira eta ekaitz hortzegoen. Eta, gaurkoan ere gure artean dago, eta sari berezi bat, epaimaiek esan du, bere parte hartzea hain izan da handia, atal berri bat, atal gehigarri bat, sari gehigarri bat egingo dugu bererentzat, beraz txalo bero bat, ekaitzentzat. Gaur sorpresa gabiltza hemen, Bai. Joseba, nik arazo badet. Hemen hainbeste abeslarirekin nik orain ez dakiz abestu. Ez eta abestu behar, ez? Hau ez da adostu genuna. Joseba? Zu jetxizara, jakingo, utziko zaitut eta egin nahi duzuna, Maialen. Baina, hemen ez du nahi inor nik abestea. Orain nik hemen abestea da astelenetako alarma bezala. Ez du inork entzun nahi. Inork. Nik gaur sintzeritate tailer bat egin nahi dizuet, begira. Bakizue, herriz herri egon gehala, bigarren denboraldi, igazteren bigarren denboraldi honetan, ez? Eta, herri guztiak zoragarriak, antzokiak zoragarriak, dena pasada bat. Baina, enaiz seguru sentitu ez da herri batean. Ez da batean, Eta hori ni Donostiarra naizela, Donostin ere seguru eta lasai zaude, karrito batean txakurrak pasatzen dituztela ikusten dezuen arte, esan nahet. Beira, guztia Eibarren hasi zen. Por cierto, Eibarren ere nire bidaiakidea izan behar zena ezagutu nuen. Antxe etorri zitzaidan aurkeztera, ei tia! Ni kaina, ez euskal reggaetoia, ipuñik ederrena, kolpe, ni Maialen. En fin, bakizue hor begiradatxo bat egon zen, bai, kainakai eta nire artean. Zu bakizue gazkinean sartzen zeatenean eta bertako langilei begiradatxo bat botatzen diozuenean, begirada berezi bat, badakizuelako hegazkina erortzen bada, beraiek izango dira salbatuko zaituzenak begirada horri esker. Guk elkarri begirada hori bota genion, ez genekin nun geuden sartzen. Esan bezala, ez ginen sentitu seguru ez da herri batean. Lehenengo herria Eibar. Eibarrera lasai joan ginen, esan ziguten arte koliseo batera gendoa zela. Koliseo? Koliseoan ze imaginatze ez du, erromatarrak, gudariak, monstruak, elkarren artean borrokan.
Por zierto, badakizue borroka horietan, batzutan irabazleak ez daudela oso argi, ez? Badakizue kasu horietan Eibarreko kolizioan zer esaten duten? Ei, barkatu hau da nibela, Bertan, bueno, ez genuen ez lehoirik, ez monstrorik aurkitu, tigre pare bat, eta kitxo, dena ondo. Urrengorria Andoain. Eta ez esango izuet Andoaini buruz. Arraro xamarrak dira, ez? Denagatik ordaindu behar den honetan, Andoain zegon dena, barkatu. Txiste hau ere oso merkea izan da. Gero Tolosa, hemen daude Tolosar batzuk. Claro, junginen Tolosara, ni Donostiarra eta Iratxe Gasteiztarra. Ez ginen Tolosakoak eta Tolosan geuden. Eta ez ginen Tolosakoak. Sikiera Bilabona ala Ibarrakoak izango bagina, bueno, baina Tolosarrengana hurbiltzea ez da erresa, guk noizbenka botatzen genitu nola hitz klabe batzuk, uzturre, babarrunak, inauteriak. Baina, eske, gu hola gea eta, bueno. Irakasle batek, momentu batean, esan zidan, eske hauek Tolosarra dira, ja, argi gelditu zaigu denei, Tolosarra direla. Zer gehiago, bueno, gero Azpeiti eta Zarautz. Azpeiti eta Zarautzekin, naiz asko sartuko, ze Azpeiti eta Zarautz. Azpeiti eta Zarautzen, ojo. Ni besterik gabe esango dut gauzatxo bat. Bakizue Gipuzkoako suhiltzaileen egoitza handienak zergatik dauden bi herri hauetan? Bueno, erderaz esaten den bezala, humoak itzali beharko zaizkien. Besterik gabe. Zein gehiago bisitatu genuen? Ordizi, bueno, Ordizi oso berezia izan zen, zeni Donostin jakintza ikastolara jo nintzen. Eta Ordizin jakintza ikastolako Ordiziko ikasleak gerturatu ziren antzokira. Eta esan nien, azkenean beste hoiek banekien beraien existentziaz, baina antxen euskan, parez pare, beraiek Batman eta ni Robin, beraiek Pirritx eta ni Porrotx, beraiek Chill Mafia eta ni Kainakai. Artxezo den, nire aurrean, beraiek begira gelitu eta esan nien. Ordizi! Zer gehiago? Bueno, Pasaia eta Errenteri, hemen zaudete Errenteriko batzuk. Zuekin txanda pasa ingo dut. Gero hitz eingo dugu zuei buruz, bai? Ez beldurtu, lasai, ez beldurtu. Bukatzeko Debagoien aldera junginen. Debagoiena. Lehenengo herria Debagoiena, bueno, Arrasate izan zen. Mordor ere deitzen diote, bale? Niri Arrasate esan zidaten beti zegoela laino batekin gainean. Eta gu bertara iritsi eta dena zerua urdin-urdina zegoen. Orduan hor esan hemen zerbait, ez doa oso ondo, ez dakit seguru nagon. Eta gero baina esan zidaten beraien patroia dragoi bat zela etala, kuku, Arrasate, en fin. Gero Bergarara, beste batzuk, Bergaran seminari xura junginen, seminari xu. Claro, seminari xu, baina hola ez da oso segurua, seminari xu. Eta, bueno, ere esan zeaten Wolfram xu, aurkitu zutela Bergaran, orduan, horita gero, dira, edo zer egiteko kapaz, orduan nila horrez negon seguru. Gainera hori baizela kolizioa, zuzoaz Bergarako kaletatik, eta antxe entzuten dira, jat, laga, mokoluk. Benetan Bergara, hori bai, bueltatu Bergara. Barkatu bai, Eta, bueno, bukatzeko Oñatira junginen. Bira, Oñatin junginen leku zoragarri batera. Arantzazuko monasterio ondoan dagoen, bueno, eraikuntza berri bat, supermodernoa, antxe ginen biztak ikusten, ze gustora, ze polita dena, Oñatiko ikasleak sartu ziren arte. Sartu ziren, eta ja, Iratxe eta biok ez genuen ezer ikusi. Ez dakitze jaten duten Oñatin? Minan denak hola dira, eta bueno, ez dakitze arazo dugun ere 96ko generazioko emakumeok ez gehala oso altuak gu ez da. Bertan zegoen Peio Zabala eta beti bezala eguraldi iragarpena egin zuen, baina kasu honetan bi, bat Iratxetan niretzat eta bestea Oñatiko ikasleentzat. Bueno, eta orain bai, badakit, urduri zaudetela denak, eaz esango deten orain Errenteriari buruz, ez? Edo Pasaiari buruz. Ba oso seguru sentitu nintzen zuekin. Etxean bezala, zu jartze dezu, que visitar en Renteria. Pam! Nikolako badet ere, nire irian, Playa la Concha, Zurriola, Ulia. Etxean bezala, oso seguru nengon. Poz-pozik. Orduan, bai Pasaia eta bai Ororetan, lasaitu ginen. Eta esango dezuea Maialen. Eta hemen nola
nola nahezu seguru sentitza, bota dituzun txiste txar eta absurdo guzti hoiek eta gero. Bueno, bentsatez eta bestu. Xake lasai egon. Eskerrik asko. Hemen geldituko naiz. Orain bai, txalobero bat, bigarren txalobero bat Maialenentzat. Maialen Zorzabalbere eta bere txista partikularra, horrela maite dugu, horrela maitatu behar da Maialen. Eskerrik asko. Bueno, ez orain serio jarrita, begira, ibilbide honetan zehar, nik zera galdetu nahi dizut Maialen, zenbat ate zeharkatu dituzu? Eta batipat ze esperientzia topatu dituzu ate hoien bestaldean? Bueno, ate pilo bat bisitatu ditugu. Begira, ze esango dizut, esaterako Eibarreko koliseoan, ate baten bitartez, espiritu batzuei deika edo egon ginen. Bergaran, sute bat zela eta ate batetik irten behar ginen, gero simulakroa zen guztia, baina, bueno, andoainera zenera beran iritsi ginen, eta hola, pila bat. Maialen ni beti anekdotak ez zaizkio falta. Denbora anekdotak kontatzeko hori bai. Bueno, eta beste hainbat eta hainbat historio partekatu dituzte kasu honetan, gazteek, partekatu dituzue gazteek, sarean, hoietako batek gainera, beste sari bat, zabaltzen dugu beste zatitxo bat, lehiaketan beste zatitxo bat, GoPro Hero 9 bat irabazi du, eta esango duzue, eta nor da irabazlea? Nor da? Jakingo dugu? Venga. Nor da? Musikal bat? Bai. Perfecto. Hau hobeto ez. Hau ez zait gustatu. Romantiko bat hobeto. Dramatiko hori. Hau ez, negara ino betera. Bakizu zerrak entatu zerratu da? Zer? Beldura zuen. Ederki. Hau hobeto ez, beldurra. Txalo bero bat, sarituak beraiek dira, ikusi dituzu beraien izenak, eta hementxe gure artean ditugu, Eider Elizondo, Ainhoa George, sexotiko George, Nerea Igarategi, Ariane Rodríguez, Jani Romero, Saio Abaie, Paula Vicente, eta Alexandra Ayala, txalo bero bat, eta etorri gerturatu mesedez. Zuetariko bik mikrofonoa duzu okerrezan, naiz txibatu didate. Gaur daukat nire alboan hementxe nire kontzientziaren ahotsa. Urbildu. Ez dugu koska egiten, orain bik. Pozik, sariarekin? Bai. Mikrofona zabaldu, mesedez? Danak zortzirako nea, mesedez. Zuen irudia nahi dugu. Pozik, sariarekin? Bai. GoPro Hero 9 bat, zuentzat. Emango diegu, Emango diegu, baina jo, ni pixkat galdera bat ere etortzen zait. Hau da, merkatuan dagoen azken, honekin ematen duzu, horla, bi paso aurrea eta badirudi berez era juntzela, garbatzen doanak segulako estabilizadorekin, baina, klaro, hau bat da, eta zuek zortzi zarete. Claro. Pentsatu duzu zerbait? Bai. Eta ze pentsatu duzu, Eta orain egiten du batek. Opa! Bueno, retornoa zen, lasai. Mikrofonak funtzionatzen du. Ze pentsatu duzu, benetan? Zeinek eramango duzari, hau partekatuko duzu, edo lurrera bota, desguazeatu eta... Partekatu ingo dugu. Bale. Bueno, negoziatuta dago orduan. Mami esker, txalo bero bat beraiei, beraien edukiak partekatzeagatik. Bueno, hau da, esketxak, bikoizketak, memeak, eduki pila sortu dituzte gazte, coverrak, podcastak, eta guzti horretaz gain, dinamikan zehar ere, eta zuei galdetzen dizuet, kroma bat ere izan duzu, ez? Eskoletara kroma batekin lanean aritu zarete eskoletan, kroma bat da, ez dakinarentzat, pantailatxo berde bat, edo urdin bat, non gero hori ordezkatzen den, beste irudi batekin. Kontua, hau zertarako da, adi guztiok, beste momentu gailur horietako batekin goaz eta adi guztiok, adi kainakai, azkenean saltxa guztietan beti emakumea dago. Bai, ni nago super urdiri, azkenean nola geratu den ikusteko. Jakintzazue, iritsi dela primizian zuek guztiok, kainakai protagonista duen, eta zuek ere protagonista zareten, bideo hori esklusiban ezagutzeko momentua. Txalo bero bat eta ikuste ezagun beraz. Hementxe maitza, zuekin, Karrik asko.
zenbat bider, betirako eta eder, baina jaur ez dago ezer, ez dago ezer, begira hemen, ikusi duzu sua zer den, azken marra pasa zenuen, pasa zenuen, gidoi ez da zuk uste bezala, horre txori botan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txori botan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez dut itxaroten aukera bat, erloju hori botata daukat, ederra eta piztian naiz ni biak batera, nik daukadana beste, inork ere ez dauka, ezazu segi bilatzen gaztelu irrian lortan, ez kristalezko xampaidun urrezko kaioletan, ies egin dut urrun, nik hormak lehertu ditut, atera zaitez itotzen zaituen soinekotik alba duzu, gidoi ez da zuk uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez kontatu ipuin hori benga, sotan keskali dut zure mozorroen denda, sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Ez kontatu ipuin hori benga, sotan keskali dut zure mozorroen denda, sagarra otxo eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da. Gidoi ez da zuk uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horre txuri batan irazala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Kabinakai, baimenik gabe, printzesa hau esnatuta dago. Ipuin hau oraindik idaztear dago, elkarrekin egingo dugu, hormak lehertuko ditugu. Txalo zuentzat, zuek izan zarete protagonista bak hemen Kainakairekin batera. Nik zera nahi dut jakin, zuetariko nork ikusi du bere burua hor, altxa dezala eskua? Denak ia denak, lotxatiren bat agian egonda parte hartu ez duena, baina mila esker, eta oraintxagoa zurekin lehen txantxa moduan esan dut bozgorailuetako bat niretzat, eta konturatu gabe GoProa nirekin eraman dut, baina hau zuena da. Beraz, zuen artean banatu. Mila esker, Kai, zeiru ditu bideoklipa? A ber, entzute zait, bai, pila bat gustatu zait. Nik uste dut protagonista onak izan dituela bideoan, ez da? Denak, denak hartu dituzu. Eskerrik asko, en plan, hori parte hartzeagatik, eta nik uste dut super polita geratu dela. Gainera? Vertikalean gainera. Vertikalean? Eske, ni ez nahi dukan bideoklipiko oraindik vertikalean, así que... Bai, jendeak badirudi askotan gauzak horizontalean grabatzen ditugunean, hau vertikalean jarri eta listo, ez? Dena izan da planteamendua hasieratik vertikalean egiteko, bueno. Hortxe, emaitza, txalotzeko modukoa. Azken saria banatzeko momentu ere iritsi da, eta zenbat klik, eta klik horiekin zenbat une, zenbat momentu, zenbat paisaia, zenbat protagonista jaso dituzuen traolarekin, hashtagarekin. Kaixo Eneko! Hola! Ui, Jone,
Kaixo? Barkatu. Txoine, segundutxo bat, Pixkat, beneko. Jone baino zuzenean ari gara. Bai, nire bai. Nola da? Bai, Instagrametik gaude zuzenean. Egia da, Jone ari da guztia Instagrametik ematen, bale. Esan dut. Erronkako irabazle, Bai. Horretara goaz? Bale, ez da kasualitateaz. Eneko? Eitu? Begira. Eneko. Kaixo? Begira, volumena igoko dugu. Zentzuten zaio gainera. Kaixo, Eneko, zer moduz? Blokeatu ina. Ongi. Aizu, sari bat jasotzea beti da zerbait polita, ez? Baina, kasu honetan, esan barra dukagu, Noak bere lagunak egin duela publikazio hori, eta Noak izendatu du Eneko. Beraz, Eneko hori etorri zaio saria esan dezaku, zerutik bezala horrela, ez? Bai, Eneko, esan beharra dago, zuk hemen lan gutxi egin duzula, Aizu, aurpegia ematen ari da orain. Pozik? Fenomeno, disfrutatu. Sorpresa mango diogu agian. Okera ez baldin magaude, Noarekin zaude, eta berak orain arte ez du jakin irabazi duela, ezta? Kaixo, Noa? Kaixo, entzuten gaituzue, bai? Noa, zuk orain jakin duzu, ezta? Utzidazu eskuko mikrofono bat, eskuko mikrofono bat hartuko dut. Piztu jazu eskuko mikrofono, mesedez. Hitzik gabe geratu zarela esaten duzu. Begira. Hemen ikastolan, sin más. Eta orain pixkat izutu eta zeroarekin gainera. Zesaria, sari ederra da, ezta? Bai. Gainera komunetik galdu zituen bere aurikularrak. Komunetik jauzi ziren zure aurikularrak? Hori da, aurikular batzu jubilatzeko moduen originala, ez? Hartu zenituen hori da galdera, hartu zenituen komunetik? Bai, eta bueno, nik itxasoan. Etxe, baino, komunea hori ziren, baino... fin, modu nola esan da. Aurretik edo ondoren? Aurretik zerta, ze. Bueno, zer, zuk esango duzu. Komuna garbi zegoen erori zirenean edo ez? Bai. Bueno, bale. Bueno, bintzat. Bada zerbait. Bueno, mutilak, eskerrik asko gurekin zuzenean batzeagatik eta disfrutatu zuen oparia. Gero arte musu bana. Agur! Gero arte, eta eskerrik asko zuri ere Jone, txalo hau ere Joneren da, jarraitu hau guztia Instagram bidez ematen. Jarraitu Instagramen. 2 minutu dituzu ez, gaurko ekitaldiaren hasieren esan dugu, igazte Instagram kontuan publikatu dugu post horretan, zuen komentarioa ez, zuen iruzkina bilatzen ari garela, eta iruzkin horretan 2 pertsona, zuen 2 lagun izendatzea da eskatu nahi dizueguna. Hori egiteko, 2 minutu baino ez dituzue, 2 minutu barru jakingo dugu zerbait. Feels like the echo of my mind. Feels like a stroke of sunshine. Feels like a soul that could be mine. Feels like nothing you know. Sounds like it's you that's for me. Sounds like the sweetest symphony.
Txalo bero bat, beraz, Bambu Dance Akademiako lagunein, eskamutilei, horko bigarren agerraldia egin dutena, eta geratzen zaizkienak. Hau dela flowa izatea, probatu zuek, edo neronek, hemen lurrean bota, eta berdin ez dateratzen. Hor daude ordu asko. Eskerrik asko beraz, Bambu Dance, gertu-gertutik jarraituko dugu zuen arrastoa. Esan barruen, Iratxe, Kai, zatoz nirekin, baina zatoz mobil batekin. Oraindik ez daukat mobila, baina esan didate, postean, 1.300 pertsona baino gehiago kartu dutela parte. Benetan? Hemendik daude gogoak altaboz bat izateko, Googleen igo dugun iruzkina 1000 komentario daudela? Gara super famous. Bueno, edo benetan bozgorailuak biziki nahi dituzela. Edo biak, ezakit. Nik uste dut dela gu biok agertzen garelako, Egingo dugu atzera kontaketa? Bale. Nor dauka mobila? A ber, mobila hortik. Mobila behar dugu... Ez, bueno, mobila esan nahi dute, hemengo produkzioko mobila. Ze jende jatorra, jendea beraien mobila eskaintzen. Eskerrik asko, Batzuetan arazo teknikoak sortzen dira, baina, bueno, hemen gaude, bapeskat, hitz egiteko, Zuz zer modu, zer Badator, nire ondo nago. Begira, zuretzat. Jazta, beka, begira. Daukagu mobil horretan oso aplikazio modernoa eta egiten ditu zozketak, oraintxe, zuen parte hartze guztien artean sartzen ditu, eta egiten du random aukeraketa bat, eta jarri lau, ditugu, lau, hor daude, 1, 2, 3, 4, bozgorailu ditugu. Bale. 1000 eta piko komentario flipatzen aren, Bale, a ber, hemen gaude ezta. Bai. Ikusten da mobila. Ez da ikusten. Itxoin, a ber, wifian sartuko naiz. A ber. Ea zer dion nire kontzientziak, oiane? Igaztera dago jarrita, eta Bluetooth. Bale, kamara horretara esaten diat erakusteko mobila, ze berez horko aurre ikusi beharko litzateke, baina. Bale, erakutsiko dugu orduan telebistara, bale? A ber. Ea nork eramaten dituen bozgorailu. Gelditu hemen zu. Bai? A ber, Argitan, eman buelta eta geldi jarri. Wow, a ber. Ui! Bale. Ez que, refreskatu nahi dut ikusteko ondo? Refreskatu, bai. Refreskatu? 1000! Gerturatu. Ikusten da? Gerturatu. Gerturatuko naiz gehiago? Hor? Begira, horrela, ni ikusten dut baita, bale? Nola egiten ditugun gauzak, alden moduan. Batzuetan alden moduan. Bueno. Hortxe. Begira, ikusten duzu bezala, 1431 iruzkin, bale? Toma, hori txalo bero bat merezidu ez? Bale. Orduan, joango gara ona, app sorteoz, eta 4 irabazle daude, ezta? Bai. Bale. Kontuz, hemen jende asko dago zuzenean gu jarraitzen, baina adi, ikaste etxeetatik hau guztia zuzenean jarraitzen, streaming bide zuzenean jarraitzen ari zareten hoiek ere benetan adi, zorroztu belarriak, ze zuen izenak ere, zuen Instagrameko kontuak ere hor daude, beraz? 1509 iruzkin azkenean, bale? Ui. Ahí va. Hor daude ikasleak. He superado el límite. Ea, ikastetxetako jendeak altxa ezala eskuan, nork egin ditu komentarioak edo? Ai, ama. Eta segin ditu ningora. Ha superado el límite, claro. Hau da, probako bertsioak erabiltzeagatik gertatzen dena, ez? Bale, bueno, beti egin den moduan. A mano alzada. Ai, barkatu, jazta. Ez que hori ez genekien, así que begira. Ni hartuko dut publikazioa. Bale, egin horrela, iratxela. Sartuko naiz komentarioetan, eta egin dut tiki, eta justu geizten denean, bale? Izango da irabazlea, bale? Ea pantailan ikusten hori da. A ber, tiki. Ja, geldi, bat. A ber, bat, 2, eta... 3, bale, I Gabilondo, Amar... I Gabilondo! Hemen dago I Gabilondo, Amar? Ez? Produzioko norbaitek apuntatu ditzala izen hau, emesez. Ikastetxean dago I Gabilondo, ea ikastetxeko irudiak ikusten ari gara, I Gabilondo... I Gabilondo, bale? Bat izango da, beste bat? Ez da Iñaki Gabilondo kazetari izango, ez? Agian? Espero, ez? Imanol, Antzuola, Real Sociedad, toma que toma. Futbol zalea. Bai, da influencer baita. Hemen dago edo ikastetxeren batean? I Gabilondo, oso ondo. Begira. Non dago? Hori irabazlea. Venga, irugarrena.
Tiki, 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 tiki. Vale, listo, ya. Manerice. Hemen dago? Maren mitika. Maren / erize, Euskal Herria. Vale. Hemendik dago... Hortik dago, begira, esku altxatu du hor norbaitek. Bai? Hala, beste altu bat Oñatiko institutuan. Eta azkena, laugarren eta azkena? Ez, falta dira bi. Bi, bai. Eta, txuk. Igabile honde berriz ez, sorry. Osea... Bi ez. Barkatu. Neri ez diat utzi bat eramaten, batekin nahiko. Tiki, Oier. Hau, Oier Gaztezi. Epa! Oier Gaztezik ja, sari potona dauka, Ai, ama! A ber, legez tokatu zaio. Ez dut aprobos egin, Legez tokatu zaio. Zer egiten dugu, tokatu zaio. Tokatu zaio. Bai? Aizu bat, tokatu bat zaio, tokatu zaio. Nik ez dut tramparik egin, ikusti duzue. Venga, eta beste bat. Azkena. Tiki, tiki, tiki. Oier Gaztezi da, winner gaurko baino, winner. Eman iPhone amabi bat eta... Bai. MVP. Venga, azkena. Bera, jui, me cago en la leche. Ez que begira, alina ez desastre bat, benetan, Ai, Iker, ez. A ver. Venga, Listo, edo zein zen? Bat, bi eta tiki. Basko. Nor da Basko? Basko. Basko /C/A. Ai, begira, ikasten. Oñatiko institutoko norbait dela, esango nuke, ez? Altxa dezala eskua. Basko /C/A. Bueno, horti dago, sekulako iskamila sortu da, bai, hor dago, konfirmatuta. Bueno, ba, listo, lau bozora joa banatuta, Oier winner. Orain, badakigu, ezin ditugula, zozketa egin. Hau zuretzatu ja. 750 komentario baino gehiago izan da. Bueno, iritsi gara amaiera partera, baina amaiera mundiala dugu, azken kartutxoa zuentzat gordea daukagu hemen esku artean, eta honekin batera bi lagun aurkeztu nahi dizkizuet, bereiek dira Irati Rodríguez eta Maialen Bermejo, txalo bero bat, hemen nire esku aldean ditugu. Jendea publikotik egiten dio horrela, ezagutzen dituzu ez, ezagunak egiten zaizkizu, zer dira, egiluzekoak? Bale. Dena etxean geratzen da, Euskal Herria oso txikia da. Bueno, hauek taula gainera egoko dira laster, baina ez dira bakarrik arituko, ez? Izan ere kai desagertu eginda, hortik. Bueno, ikusten duzuen, uste nuen izkutatuta egongo zela. Gehiago izkutatzea eskatuko diogu. Izkutatu gehiago. Kai-nakairekin batera hortxe ikusiko ditugu eta oraintxe taula gainean Irati eta Maialen. Eta hemen txamaituko dugu, altxa denok zuen aulkitik, hemen txamaitzen dugu, zutik jarri mesedez. Ez mugitu, baina zutik. Mesetan bezala, hau zutik, azken txampa zutik da. Oso ondo, listo, gora energia horiek hemen dira gure artistak eta hemen da ez dakit kantua interpretatzen, bi artista hauekin elkarlanean, kai-nakai, mila esker gazte sortzaile hauei, mila esker Aldundiari, mila esker Markel, mila esker zuei hemen aritu zareten guztioi, eta mila esker, orain ez ditugu ikusten, baina hor pantaiaz bestalde ikastetxetako bakoitzean jarraitzen, minutua guztia jarraitzen aritu zareten hori ere, mila esker. Disfrutatu udaz, ondo segi, gero arte! Maitea zer da, gaur jakin dut berarekin egoten zarela. Zuen musuen sutan gaua piztu zela, baina jendea zazuk uste bezala. Badakizu zer, zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten atea, baina orain maitea, ezak zer nahi duzu nigandik. Esan zer nahi duzu nigandik, ze kristo nahi duzu nigandik. Ezak zer nahi duzu nigandik. Zegin dut nik oker noiz nola eta zer, ari garenean berekin zaude. Niretzat ez dago besterik hemen, ez gaitzala ezer banandu sekularren. Bere huera nahi baduzu joan, jarraituko lasten eta nikikoan. Kalean hiruruk ikusterakoan, irukien hor dago erdian eta nortzokoan. Zuk nahi baduzu ala izango da, ez dut irten
zer nahi duzun nigandik Ze kriston nahi duzun nigandik Ez dakit zer nahi duzun nigandik Bide egin nahi nuen zurekin Esoilik egitea Gauero amets bat zena Esnatzen da beste batekin Zuk nahi baduzu ala izango da Ez dut irten atea Baina orain amaitea Ez dakit zer nahi duzun nigandik Esan zer nahi duzun nigandik Ze kriston nahi duzun nigandik Ez dakit zer nahi duzun nigandik Eskerrik asko neskak, oso ondo egin duzue. Behar dantzan ni, lasai, bale, nintzen zute zai. Eseri lasai, gauzatxo bat baino ez, irtera mailakatua izatea nahiko genuke, badakizu zergatik, eta, bueno, sari bezala, baina jakizu ezuetako bakoitzak hementxe pizza porzioa duela gordea, tiketxo bat emango dizuete oraintxe bertan, beraz, irtetzen zareten eran, jaso tiketa, eta, bueno, 8 laguneko kuadrilla biltzen bazarete, pizza oso bat hartu, eta ezakit hemen alboan Kristina Nea, Gladizenea, parke polit, bakarren bateko orda egiten du, parke polit bat duzua jateko, ze bada hortarako orduare, beraz, hori, mailakatuta atera, hortik hasiko gara, venga, hortik hasiko gara, venga, lotxi gabe, bai, hortik, hortik, atzera, eskatu tiketa eta listo. Hori da gauzak hartu, garrantzitsua. Kaixo, kainak naiz eta minutu zerdin galdera batzuk erantzungo ditut. Aurrera! Ondartza edo mendia? Ondartza, hor lasai egoteko helatuen soinuarekin. Zenbat neurtzen duzu? Bigarren grada. Metro eta 58. Zure bizitzaren bukaera ageri den liburu bat egongo balitz irakurriko zenuke? Bagia esan ez. Nik bizitza egunero bizitzen dut eta amaiera heltzen denean balduko da. Janari gustokoena? Zelako galdera zaila, niri pilo bat gustatzen